Hemen ohitura handi zuela, ketzeko, jurro basa hon da nintzen arte, ketzen. Hemen bai, hemen, dana, ogeiena, orduan... Ba, pixka, mantentze aldea, otzikat, importantea, jurentzea, eta bere zergatia ez dukik, eta... Eta gero, haitxoa, jantia, ogala egintzikoan, da buk, ba, bueno, pixka, tradizioa segitzen. Eta betik ikasteko, ba, teknika berrik, alimentazioa, gaztaitiko prozesu, gordun, ba, eta gero handik baita jute, gaztandegi dizenteta, ba, pixkat ikusik jendek, zeiken da nun, da nola funtzionatzen duen, da, bai, behar dik, eh? Esate urtea galtzea, haitik jantzian, nik izan dira, ba, lata, lata, eta ikun nahi, aurten gaurten nik kubritxuko hau. Orduan, ba, beha kubritxu zirean, da nik arroen goizu zirean. Eta gero egiek praktikak hemen egin txuela, bedez urte izatek bo 6 hilabete kursoa, eta gero praktikak egin behar ditugu. Eta guk gero egin hau, garbitu, eta gero egin zpia, gero, plastiko no saltzen iztuak. Ez dauke, garbitzea ituk eta ezke bestela, ama guztu egunean berriz dizuna esten zaiek, eta gero, kiston lan nahi garbitzea eta. Bestela guk, ondik zio gitarko gemai baita. Hemen zigotzek, lau, sei... Bale. Ba. Ba, egarro goizeako gara nahi, geho kaetuko zitua. Bero indon aste honetan, ba, egunez zatea egiteko zen zidea, eta egunez barruan hori dituk, eta gau ez... Bai, geho, ezkurre hasieko baina tope, eta, bueno, ezkurre usatztaiek, bo. Irai izateek batzaien oporrak. Urteiko garaik lasaiena. Haro, hasiko dituk urrin, hasiko dituk ia suplementatzen, ba, ia barrun ematen pixkat, azkeneko hilabeten, urri bukaeran, eta ia hortia hasi eta ekainien erdi arte, tope.